Busturiako Aspe auzoan nekazal azoka ekologikoa eta Euskal Artzain Txakurren 21. erakusketa ospatuko dute uztailaren 19an. 14. azoka ekologikoa izango da aurtengoa eta beti bezala Euskal Herriko produktuak, ardoak eta ukenduak ikusi eta erosi ahal izango ditugu bertan. 12etan zabalduko ditu azoka kateak eta eguerdia bitarte zabalik izango da. Azokan kuskusean ibili ostean eta noski gure erosketak egin ondoren, bertsolarien emanaldia ikustera joateko aukera izango dugu, eta goizean ere, dantza ikuskizunak, trikitilariak eta herri kirol parte hartzaileak izango dira herrian. Euskal Artzain Txakurren 21. erakusketa berriz, goizeko 10etan hasiko da. Eta ordu horretan eta txakurrak erregistratu ostean, ardiekaz gaitasun froga egingo dute. 12 eta 4 edertasun lehiaketa ospatuko da. Eta ordu 1:30 sari banaketa egingo da. Erosketak egin eta txakurren erakusketa ikusi ostean, tripa betetzeko aukera izango dugu Busturiako herri bazkarian. Menua entsalada, sukalkia, gazta, ardoa eta kafea. Tiketak ohiko tabernetan izango dira salgai. Kale antzerkiak emango dio amaiera uztailaren 19an gauzatuko den Aspe Busturiako azoka ekologiko eta Euskal Artzain Txakurren erakustaldiari.